Eta urrengo taldekideak Sugan taldearen Zarena zarelako abestiarekin datoz. Entseguan primera moldatu ziren bai kantuan eta baita dantzan ere, izan ere musika irakaslea izan dute lagun euren gidari lanetan kantu hau prestatzen zuten bitartean. Eta azkenean iritsi zaie guztion aurrean egun handi honetan euren kantua dantzatzeko eta abesteko momentua. Beraz ez diegu gehiago itxaron araziko txalo bero bat badatoz eta. ¡Apa, cuadrilla! No te rías. Chiborroka bakarari, izatera eltzeko, zarena zarelako, zez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zer lekua baduzu, bermatu lotu, bilatuak iezazu. Monesca. Bueno, bueno, bueno. No la dago en público, ¿eh? Etorri, etorri, onan. Eskumara, mesedez. Amenche. Eskuman, eskuman, uziak. Venga, va, vengo dugu, eman, eman, vengo dugu. Venga. Canto nahi godu guk. Bai, de onduan. Oso ondo. Harri hemen nahi baduzu, venga, perfecto, listo, amenche, ¿vale? Bueno, gustora, ¿está? Bai. Oso, ondo. Izar laguna zaete zuek? Bai. Ez. Lagun izarrak. Birak ematen, bakizu ezagertatu den, ez? Ideiak naztu direla. Bueno, eta zuek, badaukazue anekdota divertigarriren bat edo kontatzeko? Bai. Bai? Venga, nor kontatu duko du? Venga, kontatu, kontatu, a ber. Asmatu bestela, eh? Bueltan ematen dugu dugunean divertigarria
egia da. Artu, apuntau. Oso ondo. Oso ondo, neskak. Bueno, bagoaz, bira kematera, horatzera? Bai. Bueno, ez begiratu horrela, ba, ez daki, ba, deskantzatzera orduan. Venga, ba, guatzen, neskak. Ez daki ez demariatu behintzatea, Aitor. Txalo, behar. Bikain dutelako horiek ere.